Ongi etorri isa, mendeko arte abanguardien inguruko escape room virtualera. Nire izena Bitor Kamara da eta baliabide hau DBH2 mailako plastika. Ikusizko eta ikusentzunezko hezkuntza irakasgairako sortu dut. Escape room honek isa, mendeko arte abanguardien mugimendu nagusiak ezagutzeko aukera emango dizu. Escape rooma 5 gela ezberdinetan antolatzen da, gela bakoitzean arte abanguardia bat landuko duzularik. Lehen gelan kubismoa landuko duzu. Picassoren Les Demoiselles de Avignon margolanaren puzlea konponduz. Bigarren gelan surrealismoa izango da mugimendua eta bertan. Daliren elefanteak irudikatzen dituzten objektuak bilatu beharko dituzu. Hirugarren gelan landuko den arte abanguardia dadaismoa iznago da. Bertan pikabiaren rastada pintura bezalako koilage digitala sortu beharko duzu. Laugarren gelan landuko duzun mugimendua futurismoa izango da. Bokkioniren espazioan jarraitutasun formak lanaren bidez mugimendua irudikatuz. Azken gelan espresionismoa landuko duzu. Kandinskyren koloreen teoria erabiliz margolan abstraktu digital bat sortzeko. Parte hartzea oso erraza da. Sartu ondorengo estekan eta hasi zure abentura. Zorte on eta ondo pasa.